Bueno, atzoko maiatzako 26ko jardunaldia, bueno, ederra izan zen, gure alumnei animatzen eta eskola ezberdinetan jarraipetan egiten egon nintzen. Eta nik uste dut Donostian lan polita egin dugula, kanpaina nahiko intentsio izan da, baina gure mezuak iritsi dira. Eta, bueno, eta hor daukagu, ez? Lehenengo emaitza hori, ez, botuen euneko 10 lortu dugu, eta aurreko egoeratik, aurretik irabazi zegoen, bi zinegotzirekin, eta, bueno, ba, espazioa kontsolidatu, eta ez hori bakarri baizik, eta unditu egin, ba, ez? Orain, hiru zinegotzirekin, hasiko gara udaletxean elkarrekin Podemos bezala, talde propioa lortu dugu, eta lehenengo balorazioa Donostian, bueno, oso ona da, guk balorazio oso ona egiten.